Sumisoaren mugimenduan parte hartu zutenek beti aipatzen dute sentimendua daukatela, ba, alako batean estatuak esan zuela, bale, ados, ados. Derrigorrezko soldadutza amaitu egin behar da. Amaitu dezagun, amaituko dugu. Eta iragarpena egiten den momentutik momentua bera grabatzen dituela beraiek zuztean edo ez da egit, kontrapausuan edo eta ez daukala intsumisoren mugimendu sozialak ez daukala reflejo nekorik esateko irazin dugu, ez da? Oin dezagun ospakizun bat merezi duen bezala, ez? Behar bada intsumisoren mugimendua dagoelako kokatuta mugimendu antimilitaristaren barruan eta mugimendu antimilitaristaren garipena noski ez delako eman, ez? Zer ejerzito guztia desagertu arte, mugimendu antimilitarista izango da mugimendu katzaile bat, deno dakigun bezala. Eta nahiko utopikoa ematen du, pentsatzea irabazi egingo dugula, ez? Antimilitaristok, baino mono. Horretan gaude, ez da? Eta bai, aipatzen dute hori, ez? Aipatzen dute ez zela behar bezala ospatu eta gustatuko litzaiekeela ospatzea, ez? Dokumentalaren zatietakoa da ospakizuna.